Bide guztiak dira bakarra. Naiz eta euriak bustita egon. Bidea, bide da. Liburu hori aurkitu behar dut, baina non, azokako lehen euri egunean. Hemen dago. Kafe bat behar dut. Eta jende guzti hauen jatorria ezagutzeak, horrenbesteko balio aldauka. Liburu petral hori, etxepare ere moderno bihurtuko idu. Beste kafe bat behar dut. Txapa jarraitu. Zenbaki hori txapetan. Ara, ezagutze aldut. Ez dut uste, Nora doa kabarroia. Kafelarregi edan dut. Maika dira txapekin. Bat. Bi. Lau, bos. Sei. Zazpi, sortxe. Behatzi, hamar. Maika. Azokako lehen euri eguna. Liburu hori aurkitu behar dut. Beste inor baino lehen. Horrek baino lehen. Beste horrek baino. Nor dut atxetiko, segika. Horitara itxuri behar dut. 365 egun eta gero, azokan, euria. 365 egun egon naiz itxaroten. Zenbat gehiago itxaron behar dut. Beste 365 egun, azokako lehen euri eguna. Euskararen jatorria, azaltzen duen hori, hain da garrantzizko? Zer gertatuko da zuekin liburu hori esku okerretan erortzen bada? Nireak ote esku okerrenak? La Mikaina Florian, zorionak. Amargarrena hilda, az dadila 11garrena. Bide guztiak dira bakarra, naiz eta euriak guztita egon. Bidean bide da. Liburu hori aurkitu behar dut beste inoak baino lehen.